Arratsaldeon ikusentzuleak, 2026ko Arrasatek merkatalgune berria izango du, denda, taberna, jolasgune eta zinemarekin. Marka entzutetxugarik beraien dendak jarriko dituzte bertan. Arrasaten badaukago merkatalgune honazkero. Tanun dago ba. Herri osoan zehar ume, kalietan, auzuetan, eta ez da leku bat, ez da komertzio bakarra. Arrasate, behera da merkatalgunia, urrin joan barik, etorri nirekin. Guztira, milaka metro karratuko merkatalgunia da Arrasate. Makinatxo bat denda eta taberna ditugu, eta danetarik aurkitu gaike bertan. Eguneroko elikadurarako askotariko aukerak, familia dana jasteko erropak, gustoko edari mokadu eta platerak dastatzeko taberna eta jatetxiak. Tertulixan aritzeko terraza estali zein irekixak. Umien barre eta jolasak protagonista dien jolasguniak. Ingurune historikoan zein auzuetan. Oinez, prisa barik ibiltzeko modukua. Hori da nahuko Arrasaten, eh? Eta geixau esango dut. Urrin joateko beigarrik ez eukitziaz gain, gertuko tratua da nagusi. Neurrixan eta neurrira beti. Zu eta ni bezalako herritarrak die merkatari eta ostalarixak. Eguneroko bizitza errazten dauienak. Honeipe, Arrasateren gatza eta berak gatza die. Ba, hola esan da zetako guro ba beste merkatalgune bat. Ez daube harrik ez. Daukaguna zain juta, betirako merkatalgunea daukau. Ba, konbentziru nazioa, mamat. Nik, gabonetan, Arrasatekoa, gure herrikoa.